onartu behar dut, oso informazio gitziok dutela, sarean inguruen da ze funtzio zelan ditzen ban, eta nik uste orokorrien ekidogun fundazio bat dela, eta gaur iruditzen jate gauz asko argitu diela, eta igun aurrera begirako geupe kontuan eukitzeko gure lanerako eta bez bat dela, edo kondun galdetu gauzak, edo nora jo. Kasi beharko gauke teknikari bat jakitzeko ze diru laguntza duzen egun bakoitzean hildo bakoitzerako. Horretarako tesis bat egin behar duzu izisa, ez? Orduan, aukitzea olako sariak nun esplikatzen dutzuen behintzat nondik hartu aldozun zer, edo zertara aurkezteko aukera daukasun, edo zeure antzeko dian beste batzuk zerrein dauen, edo zeure antzeko ez dian beste batzuk zertan lagundu zaitzakien, garrantzitsua da oso. Teknikariek harreman zuzena daukate udalsarearekin arlo ezberdinetan, ez? Gidaritza jasotzen edo arlo teknikoan baita formakuntzan ere. Eta eurek azpimarratu duten bezala hori ezinbestekoa da gero baiman komunitatean bai udaletan aurrera eramaten duten lana ondo egiteko. Orokorren arazo potolo berdine dela esango nuke, ez? Azkenen partekatzen hasi ganen, iruditzen zaizu zure arazo konkretu dela, baina gero partekatuz ikusten da arazo berdina ditugula. Ez daukatela prozesu hartze berdina hiri handiak bezala, baina hor dago udalsarea nik uste dut betetzeko hutsune garrantzizko hori, ezta? Hondakinen arloan kudeatzea orain erronka izugarri bat daukagu, helburuak edo lortzeko eta hau egiteko behar dugu laguntza, energia eta klima plana bultzatzeko baita behar dugu zuen tresnak, zuen gidak, zure laguntza. Es interesante al final poner en común y ver un poco entre todos las distintas casuísticas que tenemos y cómo estamos llegando un poco al mismo punto. Como siempre es un lujo trabajar con las entidades locales, estamos en un marco de colaboración. Son receptivos, pero también nos han reclamado instrumentos, que cumplamos plazos también, que les escuchemos y bueno, en ese proceso estamos.